Eta momentu batean, batean, lehenengo gaztea Eritreatik zetorrena, beroan, esaten den bezala, itzule egin zutela bitan edo hori, polizia frantsesek, eta erabaki zuela buruaz beste egitea, Irunen daukagun zonalde batean izena daukana azken portu, eta hor buruaz beste urkatu zuen bere burua Hendaiara begira. Eta horrek sekulako kolpe eman segun den hori, ez? Baina hortik utxira, beste bat, saiatu zena ibaia guruzatzen. Eta beste bat. Eta beste bat. Eta hiru gazte, hor ziburuko trenbidean, trenak garrapatuta. Eta horrengoa, gero bat, desagertu zen, ez dakigu azkenan, hilden edo ez, horregatik hemen bederatzi gartzen ditugu, baina hamar esaten dugu, oso denbora gutxian, ez? Ez, hori zer zen. Baina hemen, badira, zenbait gauza, alde batetik an, hildakoak, eta hildakoiek sekulako kolpea ematen ziguten, eta gero ere, zenbait edabidetan, zabaltzen ari zena, ez? Hiltzen duen ibaia. Trampa mortala. Olako gauzak, ez? Denbora osoan, errua botatzen ibaiari. Ibaiak izango balu errua, ez? Eta gainera, ibaia identifikatzen eriotzarekin. Eta hori guretzako zen gakoa. Hori, hain zuzen ere, desmontatu behar dugu. Eta horretarako egin behar dugu dokumental bat. Eta dokumental horretan, kontatuko duguna, justu kontrakoa. Bidasoa, bizitza dela. Eta bidasoaren inguruan biltzen garela komunitate bat. Ez da bakarrik ibai bat. Ba bidasoan gainera, sekulako elkarlana antolatzen dela. Eta komunitate bat horregatik, ba, dokumentala azten da iturengo joaldunekin. Eta haie joaten direla, justo momentu batean, erreka, badagoela hor eskurra erreka, eta horren paraleloan badoaz, eta eskurra erreka da jakina. Ba, bidasoaren ibaia dar batez. Eta beste momentu batean, nera dokumentalaren ia amaieran, ikusiko dugu Romeo, Bolikostatik etorri den gazte bat, bere bikotekidearekin eta semearekin, aetzekin, eta ikusiko ditugu denak bidasoaren bokalean, Hendaian, nola peiotetan eskatxa festa baitare antolatzen den baitare etortzen delako, ba hori ez txasontzi batean, kaneta portura. Eta ez dugu kontatzen, baina erakutsi egiten dugu hori. Eta ez hori bakarrik, ez jai hori baizik eta musika, bidasoaldeko musikario jartzen dugu. Naiz eta egoera latza, tragedia, erakutsiko dugun aldi beran ere bai, aizue, ez, hemen badago komunitate bat, hemen badago bizitza adierazten duen, gainera eta guretzako zoragarria den ibai batena, bidasoarena, eta hori kontatu nahi dugu, gehi oroitu hemen hil diren 10 pertsona horiek, ez direla zifra hotzak, direla pertsona batzuk. Daukatena, esaukatena, aurpegia, izena bizenak, eta nahi bat ere bai, beste bizitza bat eskuratzeko, lortzeko, eta ordea azken arnaz hartu zutenak bidasoa ibaian.